Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula, jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala, betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz, jainko ahal guztidun beti erekoa. Zuk eman zenion zure herriari, Santa Katarina Virginia eta Martiri mendera ezina. Haren otoitzari esker, indar gaitzazu fede iraunkorrean, eta emaiguzu Elizaren batasunerako aspertu gabe lan egitea. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zuregin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik. Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari, jaunak Lebiren leinua bereizi zuen, eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itun kutxa eramatea, jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea, eta beraren izenean herria bedeinkatzea, eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, lebitarrek ez dute ondare zatirik gainerako israeldarrek bezala. Jauna bai dute beren ondare, jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala, jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bertan dago jauna deitzen duten egandik, egunero zaitut bedeinkatuko, zure izena menderen mende dut goretsiko, bertan dago jauna deitzen duten egandik. Kupi bera da jauna eta erruki horra, beran taserre eta guztizon bera, bertan dago jauna deitzen duten egandik. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, tenpluari buruz ari ziren batzuk, harri ederrez eta emaitzez apaindua zegoela aipatuz. Orduan, Jesusek esan zien, etorriko da, hor ikusten dituzuen horietatik guztietatik, harririk harri gainean gelituko ezten garaia, dena suntsituko duten. Ikasleek galdetu zioten, maisu, noiz gertatuko da hori, eta zertan antzemango diogu gerturatzera dijoala. Jesusek erantzun zien kontuz, ez zaitzatela inork engaina. Asko etorriko dira nire izenean, ni naiz Mesias, edo gainean da garaia esanez, ez joan horrelakoen atzetik, gerra eta iraultza hotsak entzutean ez ikaratu. Lehenbizi gertatu beharrekoa baita hori guztia, baina ez dator berehala azkena. Esan zien gainera, nazioa nazioaren aurka eta erreinua erreinuaren aurka altxatuko dira. Lurrikara handiak izango dira eta izurriteak eta goseteak han eta hemen. Gauza ikaragarriak gertatuko dira eta seinale handiak agertuko zeruan. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan Elizak Santa Martiri bat ospatzen du. Hain zuzen ere, Alejandriako Santa Katalina. Gainera, nik esango duke, 3. mendeko santa batetaz ari gera. Aspaldikoa, Alejandriakoa, Egipto iparraldekoa. Hain zuzen ere, garai haietan Alejandria izan zen Elizaren sederik importanteenetako bat. Batez ere, San Markosek fundatu zuelako. Eta San Markos, San Pedroren ikaslea zen. Horregatik, beti jakina, importantena Erroma, konsideratu izan da, baina batzuk konsideratzen zuten bigarrena bezala Alejandria. Gero, eskola teologiko oso importante bat sortu zanan, beste bat baita ere Antiokian, oso importantean ere Antiokian San Pedro egondu baizen. Eta gero jakina beti hor Jerusalen egon izan da. Konstantinopla behandugo sortuko zen. Batez ere Konstantino enperadoreak kapital bezala jarri zuenetik, aurrena
Erromakin batera, gero Erromako ekialdeko imperioko kapitala bezala, eta Konstantinopla indarra hartu zuen batez ere motibu politikoengatik. Baina Alejandriak halako modu naturalean izan du oso indarra handia. Gaur egun ere protokoloan, Elizaren protokoloan, konsideratzen da aurrena Erroma, jakina, beti eta santua, eta bigarrena izango litzateke Konstantinopla, baina patriarkarik ez dagoenez, Alejandriakoa hirugarrena da, eta gaur egun bigarrena da protokoloan aita santuaren ondoren. Esan genezake, halako ospakizun bat egiten delarik Vatikanoan, eta Alejandriako patriarka baldin badago bigarrena konsideratzen da. Horregatik Alejandria izan du da oso toki importantea. Eta hau dugu hango santa bat, martiria. Bere odola Kristo aitortzeagatik isuri zuena. Eta irudikatzen da, eta zenbait elizetan arki dezakegu, eta Euskal Herrian ere agertzen da, behin baino gehiagotan agertzen da santa bat, palma adar batekin, horrek adierazten du jakina, martiria dela, eta gurpil bat, egurrezko gurpil handi bat, halako lema handi bat izango banez bezala, errueda bat, eta horrekin azaltzen da normalen. Gaurkoan eskatzen diogu bere laguntza, bere bitartekaritza, eta batez ere eman dezaigula halako fede sakon bat, betiko biziarengan eta Jesu Kristorengan. Alejandriako Katalina martiri santuen eguna ospatzean, zure aldarira ekarri ditugu jauna opari gaiak egizu, jaunaren nekaldiko misterioak ospatzen ditugunok, sakramentuz egina bete dezagula bizitzan Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun beti ereko horri. Kristori jarraituz, Alejandriako Katalina martiri santuak zure izena aitortzeko isuri zuen odolak argi erakusten dituz zure miragarriak. Gure ahultasunean zure ahalmena agertzen bai duzu eta indartsu egiten indarri gabea. Zure testigu izan dadin Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko indar guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guztiz handi horri etengabe esanez. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure dizirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatu jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada, santu ogi ardo hauek zure espiritu isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afal ondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zuberriz etorri arte hau dugu berri ona.
Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora. Leon, gure ita santu eta gotzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun Jainkoaren Ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, amen. Salbatzaileak aginduta erakutsi begi jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure eta zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure arreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utziten taldien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zure bezurregetza, zure apostoletarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuegin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu bakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baino esan zazuzat eta sentatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Oi Jainko, santuen koroia eman zenion Alejandriako Katalina santuari, Virginia eta martiri izan zelako. Emaiguzu sakramentu honen indarrez, gaitz guztiak gainditurik, zeruko ospea iristeko grazia Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuegin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela Jainko guztiatuna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak Jainkoari.